Konturatuko zinetenez, makatzari nik kendu diot hitz egiteko txanda. Makatza zen bitartekoa lasai konta zezaken. Lotsa handiago emango lioke handik aurrerakoa kontatzeak. Nik azal gogorragoa dut. Brontzezkoa egin duten eta. Nor naiz ni? Jose Angel Iribar Kortajarena, Zarautzen jaioa 1953ko martxoaren batean, Aingeruko hartakoaren egunean. Basarurira iritsi, jokatzen hasi eta berehalaxe jarri zidaten Txopo Goitizena. Luze ikusten ninduten baloiaren bila jauzi egiten nuenean. Bitxiena da, izengoiti hori jarri zidanak, ez zuela nere betiko izengoitiaren berri, eta biak direla arbolekin zerikusia dutenak. Makala izaten hasi nintzen, makatza izateari utzi gabe.